Jose Angel Arbelaitzek albisteak jaso ditu Japoniatik. Pagoa garagardoaren lehenengo 10.000 botillak ondo saltzen ari dira. Zapore leuna duelako atsegin dut, dio bezeronek. Ukitu, garratzen eta mingotzen nahasketak despistatu egiten zaitu, zapore ezberdinak sentiarazi, gaineratu du Tokioko banatzaileak. Japoniarren eta euskal herritarren arteko loturan dago kudeatzailearentzat gakoa. Euskaldunak eta japoniarrak baditugula gauza aman komunak, bat da naturarekiko miresmena eta gastronomiako kultura handia. Urtean 50.000 litro garagardo ekoizten dituzte, 10% kanpoan saltzen dute Estatu Batuetan, Australian eta Zelanda Berrian besteak beste. Japoniara eginiko jauzia ez da beraz lehena, baina bai zailenetakoa. Azterketa izugarri bat, ara ja saltzen hasteko pasatu duzu izugarrizko analisis eta froga eta dokumentazio eta zailtasunak gaindituta euskal garagardoak hartu du bere tokia Japoniarren artean.